everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. When the bird is a winner when a bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Egunon eta ongi etorri lasai etara osteguna da gaur. Kaixo, egunon. Bueno, zemuz gea, ekipo, osteguna gaur. Ondo. Arritxuta, ze gaur ere batemat, kontazeu. Nei ja, nau harritzen, harrigarria izango zen, hemen azaltzea. Ez dakit ze eskusa izango duen, txomin zuki datzi jozu gaur. Bai, ez da jozu bat. Deite dazala eta... Hori da, a ber, ze eneko bitartean zer gozaldu duzu? Bueno, gaurkoan esnea, atzea, gonbidatu naute. Bai, esan ziaten hor, igeldo parian edo, hor esnea eta gona dala, eta ez nun aurkitu, enuntza junintzak, esnea aurkitu ez, eta beia ekarri nun etxea. Mira. Eta hor, zukaldeak, horra matxo broka pixka gotaik, esan dizite montra iten du behi batek zukaldeak. Baina, bueno, esne pixkat hartuen. Eta... Horrengo baterako, EASO plazan bado makina bat, igeldoko esnea ematen duna, eta behia ez dezu etxerera bomber, baizik eta esnea handago. Handago atiat da. Horrengo baterako esaten dizu. Igual errixo da, bai. Bai. Lukel, zuk zer gozaldu duzu? Bueno, nik aldatin dut, tostada bai, baina olibaz aparte gaur tomate pixka jarri diot, bai? Hori pantumak aditzen da hori? Pantumarak anitzen deago batea, zala. Irraizpik hori ez dio jarri, eta pual, Bino pantumak izateko ez du behar baratxuria? Nola zantxista, igual, bai, baratxurik ez diot eman. Bueno, bauxe, kafiarekin. Kafiarekin, ederki? Aratzen, eder. Eta irregatioa, aurrera tuin da. Eder, venga, Jan, ez? Alde, poinoa, a ver, izkio una gautuka, gaur azten da euskaraldia, txapa gaitzi aldezue. Txapa jantzi aldezue, esaten diguzuzuk, etxetikano, oetikano, zauden tokitikan, etorri zaitez honea derrepente. Eskola nengoen eta astu intzaida laguntukat, ez da hori, etxea guntan, ez baina intxetu. Men txapak nolen itun. Txapa daiko. Txapa earra sartzen digu. Venga. Venga, segi etxera, igual gaur iristen zea. Segi korrika. Nio korrika jun, Bai. Venga, jo. Bueno, garri da iristea. Eran aurri iristea. Nik uste... Eta honek aitzaki asko jartzeitu, Dana aitzakia. Txomi, zuk zer gozaldu duzu? Aitzakiak gozaldu ditugu gaur lanok. Zuk zer gozaldu duzu? Eske egunero galdetzei jazu, baina kira, egunero erantzun berbera, Bai, Txomi, egunero esaten dira, esaten da, egunero, zer modu zaude, egunero loa, oso, hori da, Txominek gozaldu. Ian egin dezakegu, ea beraiek badakiten, ea zer gozaldu due. Biharko golas. Loa zehatezu, horrela, gordinik ez darre bota gabe, ura, zeuzen, bat. Batzutan, ez dira. Eskat. Ez, olo esnetan ez, bestela olo egia izango litzateke, baina soja esnetan edo sar dezakezu, eta bertan, gero intxaurra, Berezta gauzak idigak, txaua. eta hola pixatana mix, eta goxo barrura. Euskal horra ez da. Ez, guztia baldin badago. Osa, fruituak lehorrak, baina jada esnetan, hortaz, bezia, fruituak dira. Osen da. Jazke. Bueno, ikusten duzu, Txominen gozaria igual da, gehiagorako ematen duna. Bai. Gozariaz, nik betikoa gozaldu dut, tostadak, kafesnia eta gaur platano. Tokatze zalta, gaur platano jande. Platano bat jande. Luken, efemerideak. Guazen? Asmatzen dezuen. Gaur arrexo da. Venga, 1905 urtean, berrez ere Euskadira gatoz. Bai, Barakaldon lehengo aldiz dakigu gertatzen dela, oain desauzioak infamatu direna, bueno, pues herritarrek saiestu egiten dute, bai, desauzio bat, bai? Ondo inan. Ona. 1940 urtean, lehengo McDonald'sa egitzen dute, estatu batuetan. Orain munduan zabalduta dagona, lehengoa,
bai, etzela marka McDonald's, baina lehenengo jatetxea, 1900 da, 40. urtean. duela gutxi ikusi nun bideo bat nik. Lakaztue pelikula da. McDonald'sen historia buruz. Lakaztue pelikula da, neko esentea. 2018an Fortnite bideojokoaren abestiak, bai, partiturak, Oskarra irabazten du. Eta 1940 urtean, lehenengo hegaldi erreakzio motorrarekin. Ez helizea, eta erreakzio motorra. 41. Venga. Fortnite gezurra. Nik hori esan behar, baina honi entzun dio dalako barrezka. Etinezik ere. Interpretazioak. Hombre, bai, gaina nola esan dezu? Abesti honena, Oskarra, hori da, partitura honena. Bai, partitura honena, ez, Fortnitekoa esangoa nuke. Hori dela. Bai, hori da. Erresa esan, ze Oskarretan ez da, bide jokoen dira izatzen. Bueno, gaurkoan, bai, gaurkoa erresa. Bueno, zuek asmatu alezue. Hori da, Fortniteren berez ezingo zenukete jolastu hemen zaudeten gehienak adinagatik. Zenbat urtetarako da, txomin, Fortnite? Ez dakit, bere peria zein den, egia esan. Bion, 16 baino gehiago izango da. O 16, minimo 16 izango da. Ez dakit, ez dut uste. Ez. Behiratu daiteke. Nik hauten udarontan jolastu naiz 2 minutu Fortnitera lehendariziko adiz, eta iruditu zait oso estresantea. Hori ez dago jokatzek, ez dago jonik ezagik, nola egiten duen. Hori. Bueno, Raulen eguraldia, gaur, ari gara ordena ondo eramaten, ze? Eratu egiten dugu egunero, baina bere... Zelatik izaten dezu, dugu zuzianean aldatan. Nabudelako ariketa kolektibo bat hau bera. Eguraldia. 3, 2, 1. Egunon kuadrilla, osteguna eta atzo kiskaltzen ari ginela eta hor berriz hotza eta eurie, beida, ne aterki politonekin dauna euripean, erki, hemen gaur esan duan bezala, hotza eta eurie, eta gaiekin jarretu berrego, gaia zein zan gogoratu, irudi esanguratsuak edo metaforak. Gaur, ni behasaindarra izan da, bazer esan, eta trenaren irudia, behasainen trenak egite ditugu, pues, trenak bere metaforak ere izaten ditu, bere metafora erarrak bai. Normalen, trena bizitzarekin lotzen da, eta bizitzaren trena hartu behar dezula, eta bizitzak dituen etapak, edo bizitzak dituen bagoiak, pasa behar dituzula. Bizitza bagoi horietan jende desberdinekin elkartuko zera, batzuk atseinagoak, beste batzuk desberdinagoak, jendekin bizi ahal izateko, pues olako anistasunarekin bizi behar dugu. Eta bizitzaren bide honetan, aukera desberdinak ere, geldi zaitezke geltoki batean, eta beste tren bat hartu, aukerak, bizitzaren aukerak adierazten dira olako irudipenetan. Ondo, hementxe, eta beti gogoratzen dut, nei gaztetako abesti bat, Leñoren azana, el tren azul, sin controlas tu viaje serás feliz. Bueno, hori da importantea, zure bidaia kontrolatzea. Bueno, nolabait, esan nahi beste bat zeukela, abestian, baina, bueno, ninko hortik hartuet. Baita ere gogoratu Martuteneko trena, txikitako trena abestia, txutxu, Martuteneko trena, tipita bat tipita, zubitik barrena, erki jarraitu abesten, hori ere poliket. Eta ez zahaztu gaur Euskarari aldiaren trena hartu behar dezue, gaur hasten data, euskaraz egin, aurrera ur. Bueno, ez da egipa, Bai. Posible da, Insistiko deu, baina posible. Eneko egitaraua osteguna, imaginatzen dut ja martxa altzen ari dela. Bai, ja gaur ja azten da, benetan ja martxa hundia dago ja. Bai? Zer dugu gorko? Bueno, atxe-atxen, jale, goizean bueno, sartzen zaretenean eta horrela eskolareta, goiz pasa egingo dezu. Vale, goiz pasa,
DBH atortzen Egoniak, eta bere, hori da, Extremadurako herri batzuetan egiten dute, egitarauan sartu jaieta, y a las 2, cada uno a comer a su casa. Oestan sartzen dut egitarau, bueno, pues, Hemen ez da las 2, da 12:30. hori da, goiz pasa. Bueno, aurrezkutan goiz pasa, gero, zer? Eta HH ere bai, ordu biterdietan disko festa. Bueno, no. No, hori da, Goiz pasain ez, eta geho, txak, Ze ordutan, disko ordu biterdi. ordu biterritan, bale. Bai? LH bat lau, LH bat bi hiru eta da, goiz pasa. Goiz pasa, ere. Pasa, bueno. Bai? Baino hor bai puntualizatu dutela eguraldiaren arabera. Eta txiksekoan kere gainera. Beste ez dute pasako goiz. Ez dela dute pasatzen. Goiz hau ez da, basatzei. Bai? Bueno, LH iru, lau, bost eta sei, arratsaldean, ordu biterdietan sartzen gara, pues, irura laurdin gutxitan, atletismo txapelketa. Atletismoa. Hor, ja kolorekin azten gara. Batzuk urdinen alde gongo zaete, beste batzuk horiak, aldetik. gorriak, bai? Bueno, hor txasten da. Bai? LH bat bin, ordu biterdietan ere, edo irura laurden gutxitan, diskofesta. Baita atzo dantzaoke aukireno, por cierto oso ondo abestu eta osatu eta ez. Eta gultza mantendu da, Eta mantendu ez. Venga, ondo. Bai, dorik du bitzat. Bai, hor eontzan. Txomin eontzan eusen atzetik, Bai. etxin inork ikusen, txomin zen. Bai, txomin hortxe imilizan. Talero xauxar imilizan hortikan. Hor gainetikan hola, Gaina hola muitzezan. ate goten egitea. Ere kuluka. Aizea letza, Bai. Bueno, DBH jarraitzen dute kirol txapelketarekin, eta gero bai laureta, bai gordia elkartzen gara LH, bigarren hezkuntza, batxilergoa eta hortxe daukagu goxoki zaparra da, lauretan. Lauak eta laurdenetan gure lagunak diren buruondiak etorriko dira. Gaur besoan zautuko, Vale? Lauak eta laurdenetan hortxe buruondiak izango ditugu, eta lauterdietan, justo txirrina jo eta hortxe, bale, bai bigarren hezkuntzatik ere, txokolata da prestatu egiten digute. Ikasleak eta etxora monen bat beti urriltzen daretan. Batzea eta etorria, hau ez da, hori bai, festa guztientzako da, txokolata bat pixkat ukiko dezue, hortxe gaietatxo bat. Eta ezan lago DBH o batxiergoan atxalde pasa. Atxalde pasa. Ez dakit, goiz pasa, Eta goiz pasa ere ez daukate. goiz pasarik ez dute. Marean, erronka berria jarri behar diegu. Luken urren urterako apuntatu. Goiz ateraztu zetortzeia goiz pasa. Goiz pasa ez dut. Eder ere goiz pasa dabi. Bueno, baina eskolatik kanpo. Habria, pasatzen ari da eskolatik kanpo. Bueno, esaten genuen bazetozela buru handiak Leicester, aldaketa egingo dugu, txomin lukean zer manu zaudete, Bai. Seguna ez, berrentzatun zauen ez? Zenbat ditu guztira, zenbat berri? Bost baino gehiago, sei zazpi dira. Ikusten da pixkat ikusten da beste kamaran, agian asmatuko duzue, baina hemen txera, gure perre txikua. Kaixo, zen buzeate? Oso ondo, eta zu, zer moduz? Ni hemen, gelik, hankarik ez daukateta. Pues nigo handi bestela ebiltzeko. Zure jatorriari buruzkoa da, zu nongo tarraza da, naparra o gipuzkoarra? Bueno, ni naparra naiz, zuten naparran perretxiko asko ateatzeiala, baina beti bezala gipuzkoarrak etorri eta ona ekarri nau. Beraz, gipuzkoar batek lapurtu zaitu. Bai. Zuzondo. Galdera, ikusten zaitu nahikoa, bueno, ez duzu beldur askorik sortzen nola leheniko impresioan, baina batzutan izaten dira, gorriak izaten direna, txapel gorriak izaten direna esaten da, arriskutsuak izaten direla, eta horiek ezin direla izaten direla pozoitsuak. Zuzertzea, pozoitsua o... Bueno, nahi, lehenengo gauza, txuri gorria izatea, ja, nire buruan zoezen sortarazten. Nahiagoko zenuke ze koloretako aiz. Txuri urdina izan. Ez da perretxiko txuri urdinik. Eta orduan, txuri gorria diana pozoitsua dia. Normal. Beraz pozoitsua zara. Txuri gorria zarelako, ez beste arrazoi baten gara. Ez beste arrazoi bat. Eta nola... Bertatzen zaidana da, jotzeko arazoak izango ditut,
Bai, mugitu ere ezingo nahi ditu. Perretxikua hor gehatuko. Perretxikoa gelditu ba. Beraz, lasa egon perretxikoarekin. Luken eta Txomin galderaren bat gure perretxikoaren zat. Barkatu ez begiratzea, baina ezin naiz giratu. Osea, ezintzea giratu, ezintzea mugitu. Ez, Ah, zozoa ba naiz. bai. Txuri gorria ez da. Txuri gorria naizelako. Pentsatu aldezu beste lanbideren bat edo bilatzea mugimendurik eskatzen ez duna. Baina ni Zure bultzak- lazik neukan aparran da, Gipuzkoarrak eparen naute. Derrigortua izan zea. Bai. Hemen buru da moztu intziaten da ona ekarri. Oh, interesgarria. Bai, Fondo. kriston jokua emango dut gaur. Ba, ikusiko deu. Nahi baduzu ikusi, buruandiak ateratzen direnean, altxegua. Gure perretxikua. Beraz, Luken, Txomin, nola ikusi dezue? Gaizki, nik gaizki ikusten dut, ez dakit nola indezak egun nolako tipo bat ekarri. Ez dut ulertzen, ez ba mugitzen zingo dut. Ba, ez du kobratuko. Ez ba, mugitzen, egineko galdu duzu, galdu duzu elkarrizketa bat, izugarria. Bai, etzen uki imaginatuko. Baina ez izu esan du norzen, ze koloreak esan da, urduritu ingo zeina. Nei esan diatea alegria de la huerta deitzen diatela. Bai, de la huerta bai, alegria ez dakit. Badakizue, orain tokatzen dela zirt arazat. Zuek zer aukeratzen duzue. Eta hementxe gaurko zirtala alazar, Hemen aukerak eta inbar da. hori hau da aurrekoan zigenna, arrautzao. Gutxiratzu falta zaizki. Neri beltura ematen ditara, endia gauzake. Bai, ez da oso. Burundiek ez diete ematen, baina... Adios! Sugea, konjurean, oarmia maro, aurpegian, lo zauden bitartean. Txomin, Nik argi dakat, biak gauza hogin artean. bilmi arma, nik. Bai, Txomin, lotan nago eta ez nahi sentiatzen. Hola ere regotea. bai, Te doy zero. Ba... Hemen gertatzea? Mendik gertu? Hombre, enbarrar una serpiente ez du esan nahi zu horre xitaz zaudela eta... Txomin, da zuretzako, gaur zuretzako, zure etxean, zure hemen, beti kokatzen gara hemen. Ez dakit berdin zaitegi, esan bata edo bestea polita izan multzateke. Esanet, Zein aukeratzen duzu Txomin, mega, bak edo beste. bilak nahi. Bai, nahi. Bai. Ze ez dira arriskutsua, gauek bri. Nik ezkerreko horri... Ba, baino, Photoshopa. Ez dago xopa. Bai. Hemen goek ez dute zertxore egiten, eta... Baina hori posible alda. Zer posible. Nik Zuge ateatzia. entzun, Bueno, atera, depende. nik entzun dut, nik bazpare beti begiratzen dut komunean. Beti, kota paltxatu begiratu, kaixo, eta gero xertzen naiz. Benita? Bai, benetan esaten dut. Ez zuek ez begiratu, ez da zer gertatzen, hori da imposiblea, ezin da gertatzen. Neaken, Orduan zertako izatezu? gure ikusleak ez geratzeko horre. Nik hartuko nezea, seguro gertatu zaidala, armi arma. Armi armaz piur. Armi arma, kotazore matera edo, izaban gaineak, gertatu zaida. Izaban, Hori eta segura eski bai. hori eta okerragoak. Bale, beka, aurrera. Txumiek biak nahi ditu, Zuek zein aukeratzen duzu. Venga, zuek ere, abertzin aukeratzen duzen. Hau ez da erresa, Ez. Eta... Ara? No, pixa erantzetan, egure aldei, edo kaka, ojo, astean behin. Bueno, Kaka astean behin. Boa, nik aukeratzen dut, kaka astean behin, eta alma da, Etxean, zaudela. etxean eta zeu. Taula aldatu egiten zea, ez. Baina aukera... baina baldintza, pues orduan nik lehengoa, baina gau ezitia, eta... Bai, claro, es que malditzaria, izan horre. Hau izan barruz? Nik teke hori da. Pues nahi jo, pixa. Ni pixa, ni ere. Sí, pixa. Nero. Bai, porque armi pixa. Pergendia oituko litzarek. Armi arma, bueno, eixa, hoi andaluz. Horregatik. Demoraz gaizki, Ixea, demoraz gaizki. dira, popo iten duanen asko itet, eta ligateke horka bitxuk. Juan, anketatik ere. Pixa berri,
Pixa gutxi egiteu. Zuen zein aukera Ez baino, idatzi txatean, listo. Emotikonen bidez, denborei gabe geratzen nahi gea. Polita. Hau bera, enekoren txistea. Hemen da, iritsi da, enekoren txistia. Ez dakigu zer dela ta hobe belarriak irtea. Zora harria, sintonia, eta ja badakizue sintonia hau Sintonia jo ikasiko zenuten, ez? Hombre, a ber, gaur kantatzen duena. Polita da. Kantatzen, entzuten bazaituztegu, emango dizuegu goxoki bat. Ardo batek asmatua izan zen, Eta, ondo abesten baldin badezue, idatzi luken@lasaidonostia.comera eta berak goxoki emango dizu. Hori da, Bai? hori da. Eneko txistea, venga. Bueno, gaurkoan euskeraz. Ai, ez, gago, Vale, eskatu egin diazute eta esan de, bueno, baten bat ere egia da, euskeraz ere karri behar dukula. Bar, venga. Vale, zorion. Eta horrela xerio. Aitatxo, zeati juteia astelenero podologora. Ta logopedara maitia, logopedara. Txak. Eta hortxe gehatzea. Ba, hortxe geratzen da, txomen in English, you want, Baina, euskeraz egin dut. Euskera ezin den nahikoa. euskeraz nahikoa. Por cierto, 13 urte berdia Fortniteren jokatzen. 13 arte. Ba, ni gehiago esan Esan nuke gehiago. Hau ikusten nahi zeaten gurasok ez utzi zuen. Seme alabai Fortniten jolasten. Hau txikizotak eta onda. Dua zerbait ala ilua. Aio, dian arte, Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki, gaitzezitz, dena aldatzen ikasi, tatarara. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Euskaraldiariekin daitzezitz, dena aldatzen ikasi, daitzezitz.